Azken urteotan webgune ikertzaileen bilkurak eta ugaritzen joan dira, bai informatikariena, historialariena, zein naturzientzien arlokoena. 2010ean ikusi genuen ikertzaile gazteak ez zirela hainbeste etortzen horrelango jardunaldi eta bilkuretara, eta orduan aztertu genuen ea posible izango ote zen ikertzaile gazteen kongresu bat antolatzea. Urte zailak izan ziren orduan, eta 2015ean bultzatu genuen ikertzaile gazten lehenengo kongresua. Bitarte horretan ez da ez gendula SBS egin ikerketaren arloan, ze egie da euki gendula txiotesiko bai lehenengo eta bigarren edizinoa. Eta orduan euki genduzen emaitzak ikusirik, ba ikusi genuen 2015ean ja kongresua antolatu da zala. Txiotesian zarea osatu gendun, lehenengo urratxori eman gendun, eta gero ja kongresuan ba, arrakastaz ikusi genuen zelan 130 artikulu baino gehiago jaso genituen. Beraz, premia eta beharra bat zegoen. Orduan jaso genduzen balorazio on horiek bultzatuta, Iruñan antolatuko dugu bigarren kongresua, eta espero dugu bertan be ikertzailea gustora egotea, sarea egitea, elkarlana abiatzia, eta euskarazko produzio hori bultzatzea.